Bueno, nik uste, zuk lehen esan ezun bezala, ez da, amezketan bada alako mugimendu bat, baina nik uste horrexan bai, mugimendu potolo bat bada hola guain dela urte batzutatik, ez da? Jo, igual baliabide gutxikin, biztanle oso gutxikin, eta azkenen, gu, ekoizle bezala, ez da, horrexako ostatune badeu parte txiki bat, ez da, gure haragie bertan eskaintzen dalako, eta azkenen, txikitasun hortatiken, nik uste gauza haundik lortu diela baitare horrexan, eta, alako enbidi sano puntxu bat zan baita ere, ez da? Esatezu, hain biztanle gutxi, aurreko baten, gu bertan afaltzen, eta kasualidadea, osteguna zan, pintxopote edo, eguna zan, eta, ostras, ostatu beteta, eta jendea, dinamika zan zeon giroa, harrituta gelditu nintzen, esan nahi zut, ez da, ze sortu leiken, ez da, txikitasun hortatik baita ere. Eta, bidi desente eman ziten zen, eta egizan disfrutatu nun zeon giroakin bakarrik, eta, nik uste, gero energia berriztagarrin, eta, azkenen egin dan lanketa hori, ez da, nik uste, importantea dela, pixkat herri beha, ez da, indartzeko, eta jendea, datorren jendeke bai, azkenen olako proiektu eta gauzek ikusita, lehen esan duen, ez da, kontzientziazio, eta, pixkat hori hartzeko, eta nik uste, zorionak, indezuen lanangatik, eta segi holaxe zan zati bestela.